Bueno, ez dakit ze pasadan, baina... Ez dakit ze pasadan, bukatu indala. Nik esan dut, hau dena banatzeko, ez digu den baik emango. Partidua ez dakit zer dela. Zer muz zaudete? Nik usteet utzi dugula zuek irakurtzeko tartea. Eta badakizu ezer, berri on bat daukat. Orain daukazute aukera, bigarren aukera. Saiatu. Ez? Norbait ausartuko da? Elkarrekin, nirekin batera? Bai, ez? Oso politia gelditzen da denekin partekatzea zuek idatzeitako lanak, ze pena. Bueno, ez du importa bai? Bai? Hori da, txalo bero bat! Oso ondo, eta ze aukeratu duzu? Bertsoa. Bertsoa, primeran. Bazuk hartu arnasa eta nahi dezunean, gozatu. Gure hizkuntzak Euskal Herrian, frantses, espainol, euskara, euskaraz hitz egiten durunak, askorik ez omen gara, eruneroko ohitura txarrak, bota ditzarun zutara, erunero euskaraz mintzatu, hori gure erronka da. Gure hizkuntzan beharren urre, euskaldunok batasuna, ta behin hori lortzen durunean, eraiki etorkizuna, denon artean lor dezakeru, Euskal Herri euskalduna, inoiz ezaztu euskara dela, gure berezitasuna. Bueno, ez dakit askok, zuetako sarituetako askok pentsatzen nahiko zeate, eske guain ez da momentua, pixkat gehiago ensaiatu behar nun, eske nolatako nahi zorra, eta ez da momentua, ez duzu entzuten azken aldi honetan, ez da momentua. Ez dizu esaten aitak eta amak eta irakasleak eta, ez? Igual... Oker nabil, Bai ala ez? Bai altxaskua? Bai? Bi? Bai? Bueno, kontatuko izuet txistetxo bat da. Bazegoen, eta honekin bukatzen dugu, Ja, hasi dira, bai. Bazen Eduardo amazazpigarrena ez? Zazpigarrena uste dut, bere jauregian, errege bat, aspaldiko errege bat, Inglaterrakoa, eta bere hiloak gonbidatu zituen bazkaritara, eta beste lagun batekin zegoen, bai, beste gonbidatu bat zegoen, eta horrekin hizketan zegoen, eta bere hiloak esan zion aitona, eta erregeak esan zion ixo, aitona, baina aitona isiltzeko, umeak ikusi bai, baina netzaie kasorik egin behar. Itxarontzazu, helduak bukatu arte. Eta orduan, hiloak zai gelditu zen, eta handik pixkatea erregeak galdetu zion, bere hilobari. Zer nahi zenun, David? Ez errez. Zure letxuak, limako bat zula, baina dauneko janduzu. Ez dala erresa izaten noiz dan momentua asmatzen, ez da? Baina, aizue, aukera ematen baizu honea, egotzeko aukera hau ez galdu, Horrengo urtean ensaiatu pixkat gehiago, ekarri papera gutxien ez da, Paperak irin daiteketa. Bueno. Mila esker denoi, plazer bat izan da, eta jarraitu, lehiaketa honekin, ze gauza altxor bat duzu hemen. Mila esker. Eta datorren urte arte.
Ai, barkatu. Ez jun, ze argazkik atea behar ditugu, taldeko argazkiak importantea. Oain, alkateak itzengo du, eta ez jun, gero argazkik. Bai, eguardion, eta Amaiak esan duen bezala, eskerrak guztiei etortzagatik. Duela 30 urte baino lehen, Beasain idazlehiaketa martxan jarri zenetik, euskarazko sormena sustatzea zen idazlehiaketa honen helburua, eta 33. edizio honetan ere helburu horekin jarraitzen dugu, eta indartsu eta osasuntsu jarraitzen dugu. Zentzu horretan, eskertu nahi nieke, antolatzaile eta parte hartzaile guztiei, ez? Izan epaimaikide, ikasle, irakasle, parte hartzaile guztiei, eta nola edo hala, hau posible izan dadin, lan egin duzuen guztiei, ez? Eta 33. urtez ere, hemen egoteagatik, eta ja 34. edizio horretan pentsatzen egoteagatik. Hemen asko sarituak izan zarete, baina nik zoriondu nahi nituzke, ez hemen zaudetenak bakarrik, baizik eta parte hartzaile guztiak, ez? Beasain idazlehiaketa honetan parte hartu duzuen guztiak eta euskararen alde zuen aletxoa jarri duzuelako. Izan ere, esan du, ez? Erlantzek esan du, euskaraz egin behar dugu, euskaraz mintzatu eta hitz egin behar dugu, baina batzuetan ere gure burutazio horiek ere paperean isladatu behar dugu, gure hizkuntza den euskarak hilezkor jarraitu dezan. Beraz, besterik gabe, eskerrik asko, etortzagatik, datorren urtean ere espero dugu beste edizio berri bat izatea, eta zuetako askok ere parte hartzea, batzuk hemen sarituak izango zerate, baina nola ez, guztiei nire zorionik beroenak. Mila esker. Ta orain F sailekoak igoko zarete holtzara argazki ateratzeko? Bai? F igual ez dakizutela. Mailakoak bain, bai? D mailakoak, gora. B mailakoak.
Eta azkenik A mailakoak. Bai, bukatzeko ohar moduan esan, datorren ostiralako aurreikusten dela Beasaingo webgunean idazleiaketako atal berezian lanak igota eukitza denon gozamenerako, bale? Bueno, besterik gabe, mila esker parte hartzagatik, gurasoi etortzeagatik, Aiton Amonei ere, eta jarrai dezazuela, hontan.